negarretan eta mozkor, barneko ahotsak dio. Metropoli Forala saioan aurrera jarraitzen dugu eta musikaren tartea zabalduko dugu segidan. Balerdi taldeak disko berria plazaratu du Galtzen ikasteko metodoa. Toño Muro, Iruñeko power pop talde honetako kantaria gure artean daukagu. Egunon eta ongi etorri. Egunon, mila esker. 5. diskoa duzue, zorionak. Mila esker berriro. Galtzen ikasteko metodoa. Galtzen ikasteko metodoa, bai. Eta zergatik jarri diozue titulu hori? Bueno, ez aldakigu galtzen. Nik behintzat bai, ikasi dut galtzen urteen poderioz da agian olako zerbait kontatzen dugu diskoan zehar. Ez bada lehenengo kantaren izenburua, titulu hori, eta, pentsatu genuen, bestaletik oso adierazgarria izan zitekela, album osoan zehar egiten den nolabaiteko ibilbide, bizitza ibilbidea beste gai batzuekin batera, ez? Olako zerbait egiten da, ez da disko konzeptuala, baina bai badu bere garapen behintzat kronologikoa, ez? Eta erdi txantxetan, erdi serioan, bai. Letrari buruz hitz egiten ari gara, zuk idatzitakoak dira abestiak, ez zu bakarrik? Hiru kanten egilea bada Pello Lizarralde, hain zuzen ere Galtzen ikasteko metodoa kantaren hitzak berak egin zituen, eta beste bi kantenak. Gero, badago bat Netzabalkoiot poeta, hain zuzen ere lehen entzun dugun pasarte hori kanta horretatik aterata zen, ez? Eta bada Netzabalkoiot izan zen Nahuatl hizkuntza, Amerikako, Mexikoko hizkuntza poeta bat, ez dakit ezaguna, ezaguna izanen zen, ze uste dute goi mailako pertsonaia zela, erregea dantzeko zerbait, 15. mendean, kolonara heldu baino lehen, eta egin zituen kanta batzuk, eta nik horiek irakurri nituen behin poema bezala, ez, poema zoragarriak ziren, eta gure diskoaren gaien inguruan heriotzari buruz eta bizitzari buruz eta musika eta poemei buruz ere aritzen zen 3 poematxo horietan 3 bildu ditut kanta honetan, Zabalkoioten hitzak. 5 disko egin eta gainontzeko guztiak barkatu jamaitzeko nireak dira, bai. 5 disko egin dituzuen, orizenioen, eta 80ko hamarkadan sortu zineten, hasieran beraz urte luzeak, 5 disko. Zertan aldatu da taldea urte hauetan, ez da, ibilbidea? Nolakoa izan du? Nolabait denboraldi bat ibili ginen 80ko hamarkadan, gero 2000 urtean orduan 3 album bat viniloan, beste 2 CD-an argitaratu genituen, eta horietan 5 lagun geunden, Marino basuan, Blanka teklatuetan, Patxi Goñi gitarra bereziki akustikoarekin eta laguntzailearekin, eta Zara bateriarekin, eta Bostok, ez? Nire kasuan ahots nagusia eta gitarra ere. Eta ez dakit nekatu ginen edo zer izan zen, eta utzi genuen demoraldi batez, baina oraindik hain zuzen ere ona etortzen ginen Zara eta biok irrati saioak egitera, eta beti musikaren inguruan agian gehiago ibiltzen ginelako gu alde horretatik. Ze gero musika munduan ibili ziren beti 3 gor disketxeari lotuta, ez? Eta azkenik ja Zarak insisten zuen, eta berriz hasi ginen zehozer egiten, Marino erekin batera, Marino basuarekin, 3 bezala, ez? Eta laster izan zuen erdi arazo fisikoa edo, eta erabaki zuen ustea, eta beste 2 basu jole ere ibili dira gurekin, 4. diskoa grabatu genuen Carlosekin basuan, eta orduan
hasi ginen ja harremanetan Petirekin, Peti sartu zen ja gitarra solista bezala eta konponketetan eta bigarren ahots asko egiten, eta berarekin batera etorri zen Carlosek alde egin zuenean, etorri zen beste berako lagun bat, Ansel. Eta basu jolea Ansel da, orain Peti gitarra eta mantentzen gara hasieratik Zara eta biok. Eta hor tarteka ere entzun ditugu teklatuak, teklatuaren arduradun Inigo Irazoki. Ez, nahasi zara informazioarekin barkatu, baina ez, bera da, teklatuak ez dena gitarrak dira. Bera da soinu teknikaria. Soinu teknikaria, bai, grabazio teknikaria. Toño, urte hauetan erritmo berdinei eutsi diozue, asko gogortu zarete, asko bigundu zarete, horri dagokionez, ez dakit, power pop taldea zaretela esaten dabin eta berriro. Bai, oinarrian bai power pop taldea gara, baina ateratzen gara bide horretatik batzutan eta igual nahasten dugu folk edo eta beste batzutan gogorragoa, rock and roll gogorragoa ere egiten dugu, eta gustatzen zaigu gainera oso aldaketa handiak egitea, bai emanaldietan, bai diskoetan, eta nabaritzen da. Eta disko honetan nondik nora jo duzu? Igual rockeroagoa da, aurreko behintzat aurrekoa, baino asko rockeroagoa, aurrekoan zeuden folk rock inguruko gauza gehiago, adibidez harmonikarekin bizpairu kanta, eta hola, hoiegia ia desagertu dira disko honetatik, eta honetan gehiago daude rock indartsuan lantzen dituzten kantak. Zuzenean eta modu akustikoan zure bi kantu behintzat entzuteko plazera izanen dugu. Segidan, Toño Muro, zer da entzunen duguna? Lehenengo kanta galtzen ikasteko metodoa izenekoa. Oso ongi. Hemen imaginatu behar dira punteoak, Petiren punteoak, ahotsak, koroak eta hoiek, eta bateria noski eta basua, baina, saiatuko nahi zerbait egiten. Galtzen ikasteko metodoa. Eta Peio Lizarraldek idatzitako kantua. Bai. Beraz, Toño Muro, nahi duzunean, aurrera. Ziklista bat mendian gora, gregarioa bakarrik, ahoa lehor, bizkarra konkor, begiratu dit, botilatxoa nahi nuenik. Haren izerditantak iritsi zaizkit, galtzen, nola ikasten da galtzen, nola ikasten da hasieratik galtzen, betiko galtzen, azkena izaten. Ziklistak urrun duel muga, bakarraldi dago etxi hartuta, belarriak gor, odola borbor, begiratu dit, opariren bat nahi nuenik. Haren atxondarrak iritsi zaizkit, galtzen, nola ikasten da galtzen, nola ikasten da hasieratik galtzen, betiko galtzen, azkena izaten. Begiratu dit, botilatxo hutsa bazterrera bota dit, galtzen, nola
nola ikasten da galtzen, nola ikasten da hasieratik galtzen, betiko galtzen, azkena izaten galtzen, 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 galtzen. Ederra, kanta. Galtzen, nola ikasten da galtzen, hasieratik galtzen, betiko galtzen. Esaten duzu, ari jakin bati jarraitzen diola disko honek letrari dagokionez, bizitzari begiratzeko manera bat islatzen duzuela bertan? Bueno, gehiago bizitza, bera gai bizitzaren garai ezberdinetako gaiak edo eta bereziki badago gai bat hor beti dagoena agian heriotzarena eta nahiak eta frakasoak eta olako gauzak ere agertzen dira, baina oso bariatua da. Baina kanta guztiak kanta solteak dira, kanta bakoitzak badu berea eta nik pentsatu nuen izan zen nolabait ordena batean jartzeko guztiak olako zerbait katatzeko, baina bi kanta adibidez, bigarrena eta azken aurrekoa ere nahiko aterata daude hildorretatik, eta musika eta musikariak ere egin dugu omenaldi txiki bat, egin diegu hemengo bi musikari hildako musikariak direnak, Josetxo Bitxo eta Eskroto Guajalote edo Kojon Prieto, eta haiei. Eriotzarekin, frakosoarekin dantzan, apur batean, baina beti ere botila erdi utxik ez, erdi beteta. Bai, hori da, lagun batek esaten zidan, azken egun hauetan badoken plataforma horretan sartu zuten bigarren kanta, hain zuzen ere lurretan izeneko kanta, horretan, nahiko ilunak zirela hitzak, eta musikaldetik, ez dakit alaitasun pizka bat edo agian rockero egiak, indartxu egiak, olako gai intimo edo, gai, giro iluna azaltzeko, eta arrazoia du, baina poperoa naiz behintzat. Eta non grabatu duzue disko hau? Beran Inigo Irazokiren estudioan, bere baserrian. Osongi, normalean non ensaiatzen duzue, Iruñean bertan? Iruñean eta beran, Petxi eta Ansel bertakoak izanik, batzutan beraiek etortzen dira eta beste batzutan Zara eta biok bera joaten gara ensaiatzera. Osongi, Iruñean ziklo berezia eginen da, udalak antolatuta, kantua eta hitza, hain zuzen ere, Anje Dualde, Michel Duko, Luperkariak, Maite Mene, Aintzina eta Izaro, eta Balerdi, aste honetan. Aste honetan, irekiko dugu zikloa, bertan zer kantatzeko, zer entzuteko parada izanen dugu, bertara joanen garenak? Disko osoa, 14 kanta horiek eginen ditugu, eta nik ez dakit beste nunbait eginen ditugu nola, diskoan agertzen diren ordenean, eta, hori izanen da. Ez dakit, bizen bat egin behar bada, eginen dugu bizen bat edo beste, baina horrekin beteko dugu, ia ordutegia. Nahi baduzu, diskoa eskuartean hartuko dugu, eta hor, diskoan dagoen beste kantaren bat ere entzun nahiko genuke, eta geroxeago beste bat ere eskatuko dizut, amaitzear da dantza garaia, horixe aukeratu duzu lehen. Bada nolabait lasaiena, eta hori lehenengoa poperoa bazen poperoa azkarra, hau da pop estiloko lasaia. Eta zer kontatzen duzue bertan? Bizitzaren historia bat, Berriz ere bizitzaren historio bat, beraz. Ez da niri gertatutakoa, naiz eta nia hor agertu, ez naiz ni hori. Harin mambo edo twist.
barik mambo edo twist ez nituelako ikasi dantzalekutik iesi nenbilen gazte nintzelarik herriko jaietan bederen apur bat saiatzen nintzen konpasa gaizki jarraitzen basoa ongi eusten nuen amaitzear da amaitzear da dantza garaia amaitzear da Amaitzear da dantza garaia, baino zuen kantuak entzun da behintzat, dantzan hasteko gogoa pizten zaigu. Dantza alagarrao, ez aurreko agia. Kanta honetan behintzat bai, ez da? Amaitzear da dantza garaia, zergatik esaten duzue hori? Bueno, gero letraren amaieran azaltzen da zerbait horren inguruan bai. Orain piztu zait gogoa, klaseak, hartzeranoa, gerria hankak, sasoian, baina lotsa dut. Betikoa, bai. Txikitan ere lotsa zeneukan dantza egiteko. Bai eta ez, batzutan bai, beste batzutan ez. Bueno, Iruñean garai batean ez dakit toki askotan baute zegoen aukera dantza egiteko, edo bai? Ezagutzen ez ditugun diskotekak ere baziren. Bai, eta diskotekak baino lehen, bueno, diskoteka bat bai hemen auzo honetan berezikin nire gazte garaietan, eta hori baino lehen ja nerabe zaroan ezagutu nuen nik azkeneko labrite frontoian zeuden igande hoiek, ez, taldeekin, talde Iruñeko rebeldes eta talde hoiekin, bai. Bueno, aspaldiko kontuez ari gara, balerdi taldea sortu aurretik ere, zu beste zenbait taldetan ibilia zinelako, goratu ditzagun... Bereziki 3 taldetan ibili naiz, bueno, 3-4 taldetan Tokamaz, hori ordena kronologikoan ez, Tokamaz, Fuletamol, Motosekin behintzat ja grabatu genuen EP bat, eta Fiebre taldean ere. Osongi, Tokamaz, esan dezakegu 70ko hamarkadaren hasieran. Amaieran. Bai, amaieran. Bueno, osongi. Eta besteak 80garren hamarkadan. Osongi. Beste kanta bat akustikoan entzunen dugu? Beste bat. Zer entzuteko parada izanen dugu, Toño? Gau hontan izeneko kanta, bai. Gau hontan, baina goiz hontan gertatuko da Euskal Herria irratian. Beraz, nahi duzunean, balerdi taldeko Toño Muro. Gau hontan ez dakit zer dudan nire baitan soinean gogoan ez dakit zer dudan argi bat itzali izan balitz bezala gau ilunean galdu naiz noiz arte galdu naiz gau ilunean lasaitu nahian atxeden hartu dut 5 minutu pasa ta berriz larritu naiz ongien nengoen unean abailduta moldatukote naiz aurrerantzean moldatukote naiz ahotsa galduta diarrak indarge falta zait arnasa bihotza palduta kantatu kanuke baina ezin
Gau hontan ez dakit zer egin behar dudan, lagunen laguntza bilatzen ez badut, zuena hotzekin nirea bat eginik, elkarren ondoan kantatuko dugu, kantatuko dugu, elkarren ondoan. Sha-la-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la, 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 sha-la-la-la-la-la. Hortxe, gau honetan, balerdi taldeko Toño Muro, elkarren ondoan kantatuko dugu. Eskerrak musika elitzen zaigula mundu honetan, ezta? Ba, bai. Musikari gabe zer eginen genuke, zer eginen luke Toño Muro jaunak? Musikari gabe ez dakit. Gauza gutxi. Bueno, beste gauza ere badira, baina bai, bueno, zuen publikoari dagokionez, toki txikietan jotzen duen taldea da balerdi. Bueno, toki handietatik ez gaituztelako deitzen, bai. Baina, bueno, bai, toki txikietan, normalean, talde guztiek duten, jasaten duten egoeran bizi gara gu ere, eta gehienetan taberna txikietan, eta olako lekuetan, noizean behin badago emanaldi bereziren bat, hau adibidez, erraldoien txokokoa, benetan gozoa da beti bertan jotzea, eta baldintza honekin, eta Iruñean eta inguruko lagunekin eta zaletuen aurrean, ez? Eta gure inguruan behintzat, udari begira, ez dakit lotuta... Zeo zer eginen dugu, baina ez, gauza asko ez dugu oraindik hola egiteko, nik dakidanez, larun bat honetan ere jo behar dugu zea burlatan, zea maiatzarrok horren... programazio barruan, larun batean, Euskal Herria peñan, burlatako peñan, behin jo genuen bertan ere, eta lehenengo garaioetan ez, duela ez dakitzen bat urte, urte, olako zerbait, eta errepikatuko dugu. Bueno, oso fan, gehiegi, agian ez dituzue, baino atzean dituzuen jarraitzaileak, oso jarraitzaile sutsuak eta onak dituzuela. Bakan batzuk bai. Bueno, kanta horrekin despedida, nahi baduzu, fan oso fan, zure jarraitzailei omenaldi moduko bat da, zer da? Bueno, edo txantxa moduko zerbait bada, jarraitzaile zehatz bati agian. Pello Lizarraldek egin zituen hitzak gainera. Adiskide bat dugu fanatikoa. Bai. Bueno. Beraz jarraitzaile bati. Entzunen dugu eta horren ondoren despedida. Vale. Adiskide bat dugu fanatikoa, adiskide bat dugu fanatikoa, taldean onura betian, ari esker dakigu zein onak garen, ta munduak gugabe zenbat galtzen duen. Beti aldean dugu fanatikoa, beti aldean dugu fanatikoa. Ez dugu ezeren beharrik, ez manager, ez disko, ez sarerik ere, ura da gura hotxa, lagun eta bidaide. Fanatikoa, fanatikoa, bakarra
fanatikoa eta gogoratu dezagun Balerdi taldeak disko berria plazaratu duela, galtzen ikasteko metodoa, Iruñeko power pop taldeko kantaria Toño Muro gure artean izan dugu, plazera izan da, eta gogoratu dezagun beste behin kantua eta hitza zikloaren barrenean, ostegun honetan, erraldoien txokoan izanen zaretela. Toño Muro. Eta burlatakoa ere. Eta hori da. Hori ere bai. Eta Euskal Herria peñan, han burlatako peña horretan, larun bat honetan, ez dakit ordua ez dakit ongi, baina suposatzen dut afal orduan edo izanen da. Gau ez, izanen da, seguro ez da. Bai, 11 kaldera edo. Gau horretan, izanen da. Alaxe kantatzen duzuen bezalaxe. Nahi duzuen arte, ongi izan, suerte handia izan. Mila esker. Agur, Toño. Agur.